Sortzietan, enkantara da joan nahi dunak, enkantara da joteko aukera izan dezan. Bueno, sententzia berri baten aurrean gaude, eta horrengoan ere sententzia txarra. Sententzia txarra berriro ere zigor bat datorkigulako Madridetik. Horrengoan, alderdi politikoen legearen oinarrian sustatutakoa. Beraz, alderdi politikoen legeak politikaren askatasuna ziurtatze baino, herri honetan, independentzien aldeko borroka zigortzeko helburuarekin sortu zen, eta orain daukagu ondorio argia. Egia da, kartzela zigor gogorrena erorkenak ez gara kartzelera jungo. Baina gu bezala, beste 11 lagun daude zigortuak ere kartzela zigorrarekin gure sumarioan, eta gero herrikoak isteko erabakia hartua dute. Beraz, erabaki larria da. Larria da oso, guretzat herrikoak, ez diralako bakarrik gure jabegoaren parte bat. Herrikoak batez ere gure alternatiba lantzeko, gure militantzia sustatzeko, ikasteko, elkarrekin egoteko, eta bizitza kultural eta politikoa sustatzeko gunean dialako. Zer geran eta nolakoa garen erakusteko eskaparatea dialako. Eta herrikoak hain zuzen horregatik itxinaik dizkigute. Lapurketa izugarri egingo dute, baina batez ere beraien intentzio politikoa Ezker Abertzalearen presentzia auzo eta harri gehietatik suntsitzea da. Eta horren aurrean ezin dugu amore eman. Gainera, gure herrikoak itxiko dituztenean, herrikoen lan egiten duten 100 lagundik gora, familiare kale gorria uzten dituzte. Benetako enpresa bat itxiko badute bezalakoa da herrikoak ixtea. Ehundaka langile eta familia bizi dira bertan lan egitetik. Eta hori guztiak kalean geldituko dira inolako eskubiderik gabe.
hori ere bigarren parte importante bada. Eta hirugarrena, sententziak ez gaitu absolbitu. Sententziak arrazoia eman dio estatuari. Sententziak dionez, gu etakoa gera, zuzendaritzakoa gera, eta herrikoak eta finantziatzeko erabili dira. Naiz eta kartzelara ez joan horretan oinarrituko dira ez bakarrik txokoak isteko. Ez dugu aztu behar gure ondoren etorriko dira segurakoak. Eta segurakoak ez dazkate guk eukin ditugun amala urteko didazioa. Baina segurakoak eukin duten akusazioa guk izan dugun berbera da. Beraz, segurakoei leporatuko diote etako kide izatea eta zuzendaritzakoak izatea. Eta guri amala urte atzeratu dalako kondena jetxi behar izan dizkigute, beraien lotxerako. Baina segurakoak ez daukate hori. Eta segurakoak guri baino asko zere zibor gogorragoa jarriko dizkiote gure akusazio pena dukatelako. Beraz, larritasuna izten dizkigutelako lokalak, larritasuna jendea kalean uzten dutelako lari gabe, bestalde batetik, hirugarrena, atzetik datozenari kalte handia egingo dielako sententzia hau mantendu izanak, eta kontuan izan, ez da hor bukatzen. Urrian ere, iragartzen da, askapenaren kontrako epaiketa, askapenaren ilegalizazioa eskatzen duena. Bestalde batetik etorriko da, ekinien kontrako epaiketa. Eta gehiago, ogoan eritu behar dugu, ordaela ere, segurazkoaz aparte, herriaren kontrako makrosumarioa. Eta beraz, estatuak segituko du etengabe bere presio hau egiten. Eta egingo du, ez diulako, inolaz ere barkatuko herriuntan, beste eratako alternatiba ezkertia eta independentista bat montatzea. Eta hori nahi ez du dago, ez dugu emango gore, ez guri, ez gazteei, ez herriaren ibiliei, ez askapenakoi, ez inori. Hori ez dugu astuko. Bukatzeko, herrikoak itxi nahi dizkigute eta itxiko dizkigute segurazki. Baina gure lehena izango da, beraiek alik eta prezio politiko hautiena pagatzea egingo duten erako. Eta beraz guri dagokigu, herriko guztien inguruan, herri arresiak eta desobedientziak montatzeko urratsak ematen hastea. Etorriko dira toki batzutan, probedoreak hasidia etortzen Bizkaian barruti gauzak atean adituztela oaindik lokalak irikia daudenean, ez dugu onartuko. Ez dugu onartuko probedoreak ez zer ateatzea gure lokala horretatik. Lokala hori gure dira eta nahi deguna egingo dugu lokala horrekin. Eta beraz, dei egiten dizuegu, segurazki presio handia gau da, esan diate gaur ya, el mundo eta behik hasi dira daia, turbina martxan jartzen, sententzia ondoren esango dute, haik ez dira, ja, txoko, ez dute permitituko, udara osoan, segurazki, guk txokoak egitea dukitzea. Beraz, dei egiten dizuegu, urrengo orduetan, asteetan, oso adi egoteko eta lan egiteko ez da gure arazoa, euskal gizartaren arazo bat bezala planteatu behar dugu, eta beraz, herrikoen inguruan, bai hemen, bai hautzan, eta bai barruman, jendea bilatu behar dugu, artikulatu behar dugu erantzun egoki herritar bat eta horrela egingo dugu. Eta gero, izten dizkigutenean, herri honek erakutsi du daukala gaitasuna, erasoi aurre egiteko. Herri bakoitzak eta auzo bakoitzak erabakiko du nola egin. Baina aurrekaria badauzkagu. Periodikoak itxi zituztenean, berriak sortu genitun, indar politikoak ilegalizatu zituztenean berriak sortu genitun, eta segurazki txokoak izten bali maute, guk ere bilatuko dugu horre egiteko forma. Jogitartean, desobedientzia eta resistentzia antolatu ezagun txokoen inguruan. Mila esker.